Daukat izketako gaia, baina memorinagia, alaxen ere somolkonke, aldi bategia. Aresti gure poeta printzipala izatez aparte, gure laguna eta dizkide ondia izan zen. Eta aspalditik genuen gogua eta berriz ere Arestiren kantuak erdi baztertuta genituenak kantatzeko. Nola baitere mantendu, ahalduenak jaten du. Gabriel Aresti Bizitan izena du Oskorriren proiektu berriak. Taldeak bere musika eta poesia iturburuetara begiratu du, eta poeta bizkaitarraren figura, olerkiak eta jarrera soziala berreskuratu ditu. Guk ezagutu genduenean azkenengo epokan oso hizkera leuna ibiltzen zuen, oso erreza ulertzeko, oso zuzena, uniberso poetiko berezia izan da, esaten zituen benetako gauza importantiak, bera oso gizon engaiatua zen, gizon konprometitua zen, ez? Orduan, Aresti beti presenta dago, gehien bat kontatzen ditugun anekdotangatik zelan egiten ziren kantuak, nola sortu ziren, ze egoeratan, ze arazoak izan genituen, zentsurarekin edo poliziarekin edo. Nik uste oso polita da alderdi horretatik ze Aresti bere garaian oso ondo kokatzen da, ez? Ezin zuzenduko lapea, hemen gaur gerrapea. Bere letrak erradikalak ziren, langilearen esplotazioari buruz hitz egiten zuten, merkatuen gorakadaz edo soldata eskasez. Eta horrez gainera, baita esperantzaz ere. Ikusi dugu azken 3-4 urtetan gertatzen diren gauzakin eta berriro ere konturatu gara. Arestirekin baterak moldatutako kantu horiek berriz ere badute mezu horrek badauka, benetak gaur egungo egoerarekin zerikusia handia, ez? Taldian orain lehen baino instrumentu gehiago manejatzen ditugu, orduan horrek eman digu aukera pixka bat kantu batzutan moldaketa berriak egiteko, beste neurri baten edo beste atmosfera baten presentatzen dira, ez? Ikuskizunak Arestik konposatutako, inspiratutako eta moldatutako errepertorioa dauka. Gora eta gora beti, Bizkaiko aberatsak eta guretzat bezalako kanta ezagunak biltzen ditu. Arratiko gizona Bilbora doa maiz lemoako tramilan eta beti garai. Berak irakatsi zizkigun gure klasikoak, horregatik egin genuen Etxeparerean diskua, eta horregatik gero aukera handia izan dugu ere, antzineko bertsolariak musikatzeko, bat ere gaur egungo bertsolari importantenekin lan egiteko modua ere izan dugu. Nik uste gure edadeko jendea edo gure kantuak aintzinean ezagutu zituztenentzako oso kontzertu emozionante izango da, baina gaztientzat izango da oso gauza ez dakit nobedade itzela. Gainera da desmitifikatzea da, olako figura bat, euskal literaturaren akaso figurarik importantiena Gabriel Aresti eta nik uste oso humanoki presentatzen diogu jende gazteari. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero en el frente de Lemona, primera línea de fuego. Oskorri txikitu eginda, orain formazio klasikoagoa eta akustikoagoa 5 musikariren eskutik. Anton Latxa, Vicente Martínez, Josu Salbide, Xavier Severio eta Nacho de Felipe. Guk planteatu dugu lagun arteko festa baten antzera, ez? Guk estetika eta dana planteatu dugu erdi ensaio baten bagina bezala. Oso espektakulu berotsua eta kariñosua da, eta jendia bertan daukagula inongo artifiziorik gabe komunikatzen dugu jendearekin eta kontatzen dizkiogu gure kantuak eta gure kontuak. Orduan ez dago nostalgiarik horretan, guk planteatzen dugu bisita bat askotan joaten ginen bere etxera kafe bat hartzera, eta planak eta kantuak egitera, eta orduan horrela planteatzen dugu da, Arestiren bisita bat, bisita bizirik balego, eta horrela presentatu nahi diogu jendeari. Guretzat berdin dira astea eta jaia, lana bihurtzen dugu kantatzeko gaia. Gabriel Aresti Bizitan, Abadinora helduko da maiatzaren 24an. Guretzat berdin dira astea eta jaia, lana bihurtzen dugu kantatzeko gaia.